Legealdi honetan hartutako konpromezua izan da Leizaran bailararen kudeaketa jasangarria sustatzea. Leitzarango ferrata bideak alturazko ibilbide berri bat eskaintzen du. 220 metroko ibilbide interpretatu berritzailea da. Gidari espezializatu baten laguntza ingurunearen balio naturala eta ekologiko-geologiko handia azalduko zaie erabiltzaileei. Naturarekin harreman zuzenean. Ibilbide fisikoaz gain, pedagogikoa ere bada. Ez da soilik ibilbidea egitea, baizik eta Leitzarango ingurune naturalaren ezaugarriak in situ ezagutzea. Euskadiko altuerako lehen ibilbide interpretatuan bilakatuko da proiektu hau. Leitzaran bailarari garrantzia emana izan diogu eta oraingo honetan ondare hori beste ikuspuntu batetik eta alturazko ikuspuntu batetikan ikusteko aukera edukiko dugu. Ondare horrekiko bai ezagutza, baina baita ere esperientziatik eta sentipen eta ezaugarri guztiak ezagutuz, bai usaindu, ikutu, sentitu eta entzungo ditugun ondarea izango da. Sentsibilizazio edo heziketa maila hori ere bai eman nahi diogu, Leitzaran eta natur inguru guztiak zaintzean. Gure aldetik bakarrik aipatzea, orain dela ja 20 urte hasi ginala udalean hasi zala Leitzaran zaintzen eta babesten. Guretzako oso garrantzitsua zen jasangarritasuna bilatzea eta horretarako kudeaketa plan zorrotza jarriko da martxan eta gure helburu nagusiena izango dela Leitzaran babestea eta denon artean zaintzea. Zer esan, ingurumen honetan egotea eta hau estreinatzea, hori badelanetzako, eta animatzen dizutela denei tortzea eta frogatzea eta disfrutatzea batez ere.